Hogei minutu goizeko amarretarako, badakizue gero eta gutxiago falta dela Sanferminetarako, eta aurten Halaber maiatzeko foru eta udal hauteskundeetarako, hori horrela metropoli foralean, hasi gara hauteskunde bozketa horietara begirako elkarrizketak egiten, eta gaur gurekin daukagu EH Bilduko foru parlamenturako zerrendako burua, Laura Aznal Andrea. Kaixo, Laura, ze moduz? Kaixo, egunon, plazera undia hemen egotea zuekin, beti bezala. Atzo egun berezia parlamentuan, 10. legealdiko azken osoko bilkura. Kura. Oso egun berezia izan zen, oso unkigarria, baina alde batetik ja Manuel gogoa benetan, parlamentuarekin bukatzeko, lana handia daukagulako oraintze eta aurretik, baina egon zen oso, nere ustez oso pleno polita izan zen, bai. EH Bilduren barruan, hainbat agur, Bakartxo Ruiz, Maiorga Ramírez, Patri Perales. Bai, bai, hiruak, hiruentzako azken eguna izan zen, atzo alde batetik pena handia benetan, esan behar dut. Oso lankide zoragarriak izan direlako eta, bueno, pues, baina gauzak horrelak dira. Eta orain, zerrenda berrian, badaukagu alde batetik jarraikortasuna, Adolfo, Arantxa eta Txominekin. Eta beste aldetik jende berria, oso gai, oso perfil interesgarriak, oso jende konprometitua, ibilbide politiko pertsonala oso ezberdinekin, eta nik uste dut benetan gauza handiak egingo ditugula datorren legegintzaldian. Hor, zenbait sektore ordezkaturik sentituko ote diren izan daiteke galdera, Maiorga Ramírez konparaziora aipatu dugu, bueno, gauza jakina da, gatazka daukatela, Eusko Alkartasunaren barruan, eta Nafarroko batzarrak eskatu dizuela, ez aintzat hartzeko zuzendaritza nazional horretatik, Eva Blankok emandako aginduei, edo aurkezturiko hautagaiak ez onartzeko eta aintzat hartzeko Nafarroko batzarraren erabakia, horren aitzinean zer, Laura? Hala da, Eusko Alkartasunaren barnean badago gatazka, gainera afera judizializatuta dago. Euskal Herria Bilduk ezin du alderdi baten arazoak konpondu, baina hala ere osatutako parlamenturako zerrenda esan bezala oso interesgarria, oso potentea da, eta Eusko Alkartasunako jendea bai dagoela. Alderdiek izendatzen dute nor egon behar den parlamenturako zerrendan, eta horrela gertatu da, eta gainera parlamenturako zerrenda bozkatzaileen 80%, baino gehiagok berretzi dute zerrenda hori, beraz, orain lan egitera. Bueno, aipatu duzu, bazenuela gogoa legebiltzarra desegitekoa, parlamentua desegitekoa, akaso izanen da, zu aurre kanpainarekin nola itesateko, ja da, aspaldi, hasi zinelako, izan ere, joan den urteko, ekainean jakinarazi zen, zu izanen zinela zerrenda burua, zer nolak urtea izan da, parlamentu batetik, lidergori bestetik. Ba, oso intentsoa esan bezala, baina dakizunez, egin dut bira bat, Nafarroa osotik, eta oso lan polita izan da, herriz herri ibili naiz, herrien errealitate ezberdinak ezagutzen, jendearekin egoten, bertako arazoak ikusten, gure ekarpenak bertan ikusten ere, eta benetan esaten dizut oso esperientzia polita izan dela, eta oso beharrezkoa Nafarroako errealitatea hurbiletik eta hobe ezagutzeko. Bai, lan handia egin dugu eta jarraitzen dugu egiten, baina oso esperientzia positiboa izan dela esango nuke, bai. Legealdiari dagokionez, gaur oraintxe aipatu dugu agendan, eguneko albiste agendan, hainbat ordezkari politikoak legealdiaren balorazioa eginen dutela. Gauza bera eginen dugu hemen labur bada ere. Hasteko, bueno, lau urte hauetan gobernua sostengatu duzue kanpotik. Ze balorazio egiten duzu, sostengu horrena, asmatu zenuten erabakiarekin, asmatu duzu, Ba, normalean beti aipatzen dugu argi ilunak egon direla legegintzaldian. Alde batetik, gobernuaren partez, ambizio falta ikusi dugu, eta nik uste dut motzak geratu direla hainbat gaietan. Beste aldetik,
aurrekontu guztietan guk egin ditugu lorpen batzuk atera direla, bete direla, orokorrean balantzea positiboa dela uste dut, baina lana handia egiteko dagoela ere. Lortu dugu zerbitzu publikoak indartzeko, lortu dugu aurrera pausu batzuk adibidez entitate lokalentzako lortzeko, baina autogobernuan edo osasungintzan edo hizkuntza politikan oso oso motzak geratu dira. Gure erronka datorren legegintzaldirako zentzu honetan joango da, zerbitzu publikoak sendotzeko, indartzeko, eskubide guztiak pertsonen guztientzat bermatzeko, eskubide linguistikoak ere, eta trantsizio ekologikoa eta energetikoa, demokratikoa, justua lortzeko ere. Joan gaitezke alorka aipatu dituzu zerbitzu publikoak eta horiei dagokienez azken asteotan hainbat greba ikusi ditugu foru administrazioan, horren jatorrian Nafarroko gobernuak zuzeneko negoziazioa egin duela sindikatu medikoarekin, gainontzeko bazterrean utzirik, zer iruditu zaizkizu negoziazio horiek? Azteko nik uste dut Nafarroko gobernua joan dela berandu eta gaizki batzutan. Gero, sindikatu medikoarekin negoziatzea hasieran izan zen akats handia, hartu zuten sindikatu medikoa interlokutor bakar bat bezala, osasungintza da oso zabala, osasungintzaren komunitatea oso handia, oso zabala da, ez bakarrik mediku ez osatutako komunitatea. Eta handik aurrera atera ziren beste arazo batzuk estrukturalak direla, baina beste batzuk adierazten dute gobernuaren kudeaketa ez dela eraginkorra izan, eta esan bezala batzutan beranduegi egin dute. Gertatzen da osasungintzan arloan, gertatzen da hezkuntzan, eta hori beste erronka bat izango da datorren legegintzaldirako, eta ez bakarrik lan baldintzak, baizik eta zerbitzu berak bai osasungintzan, bai hezkuntzan hobetzeko eta sendotzeko. Autogobernuan motz geratu direla esan duzu, baina aspaldiko partez eskuduntza bi iritsi dira, batetik espetxeko osasuna eta bestetik trafikoarena. Bai, 20 urte egon gara eskumenak lortu gabe, lortu zuk aipatzen duzun moduan espetxe osasungintza, ingreso minimo vital ere, eta azkena izan zen trafikoarena, baina hori dator aurreko legegintzalditik. Aurreko legegintzaldian asko lan egin zen adibidez trafikoaren kasuan hori berreskuratzeko, baina ez zen lortu, estatuak ez zuen bete bere konpromisoak. Euskal Herria Bildu gai izan da trafikoaren kasuan data lotzeko. Guk adostu dugu estatuarekin data bat transferentzia hori errealitatea izateko, eta oso pozgarria dela uste dut estatuak bete duela bere konpromisoa, eta gaur egan esan dezakegu Nafarroako gehiengo sozialak eskatutako transferentzia errealitatea izango dela. Beraz, pozgarria, nik uste dut pozgarria guztiontzat. Baina datorren legegintzaldirako autogobernuarena izan behar da lehentasun bat eta erronka handi bat, badaude beste eskumenak bai ala bai ekarri behar ditugula Nafarroara, baina Nafarroako jendartea hobe bizitzeko batez ere, esan dezakegu ikerketa, esan dezakegu bekak politikak, esan dezakegu zergen inguruan politikak, potentziala handia dago eta ausarta handiago beharrezkoa da eta ambizio gehiago beharrezkoa da. Horre, 1600 dira Nafarroan dauden Guardia Zibilak, 150 dira trafikoan dihardutenak, horiek pasatzerik izanen dute foruzaingora, ala nahi izan ezkero.
segitzen dugu ukitzen Europako polizia tasarik altuenetako bat, noizko eztabaida serio bat desmilitarizazioaren inguruan edo diru publikoaren erabilpen zuzenaren inguruan, izan ere hemen bikoiztuta daude hainbat kontu. Egia da, hemen daukagun ratioa Europakoa baino askoz altuago da. Orain, guk beti lan egin dugu eta lan egiten jarraituko dugu, kasu honetan, foruzaingo polizia integral bat izan arte. Eta aleginak egiten ari gara, eta jarraituko dugu aleginak egiten, eta zentzu horretan, eta bide honetan lan egiten jarraituko dugu, baina oraindik oso urrun gaude. Hizkuntza politikari dagokionez, bitarteko gehiago lortu dira, besteak beste euskaltegientzat konparaziora, eta erruz, baina gainontzean, euskararen dekretuari dagokionez eta euskararen plan estrategikoari dagokionez, gauzak geldirik zeharo. Datorren legealdian esan duzu, nahi dituzuela eskubide guziak, herritar guzientzat, hizkuntza eskubideak barne, nola jarri euskara erdian, nola lortu PSN mugiaraztea? Guk bagenekien hasieratik gobernu honekin zaila izango zela, batez ere euskararen inguruan. Euskarari eman behar diogu merezi duen balorea eta merezi duen tokian hemen Nafarroan. Hasteko lan egingo dugu euskararen legea aldatzeko, zonifikazioarekin amaitzeko eta eskubide linguistikoak Nafar guztiontzako bermatzeko. Legegintzaldi honetan aukera bat galdu egin da, eta oraingo dekretua atzera pausoa da. 2017. Urtean ireki zen atea, esan nahi dut ez euskaldun eremuan, Nafarroan, euskara meritua izan zitekeen. Eta aukera hori desagertzen da. Beraz, arlo publikoan, funtzio publikoan, baina ez bakarri administrazioan, baizik eta eremu guztietan, euskara gure eskubidea da, zaindu behar dugu, babestu behar dugu, zabaldu behar dugu eta defendatu behar dugu. Eta legegintzaldi honetan ez dira aurrera pausoak eman, baizik eta kontrakoa. Aristen aipatu dugu, Maria Txibiteren gobernua sostengatu duzuela lau urtez, besteak beste aurrekontu guziak lauak aurrera ateratzen lagundu duzue, eta orain aurre kanpaina honetan Maria Txibitek esan du, ez duela onartuko gobernu barruan datorren legealdian EH Bildu, eta ez duela utziko alkatetzarik EH Bilduren esku, zer iruditu zaizkizu adierazpen horiek? Horrelako esaldiak, horrelako adierazpenak nik uste dut erabat borobilak direla. Nik uste dut maiatzaren 28an Nafarroako jendarteak kokatuko gaitu, merezi dugun tokian, eta handik aurrera hitz egin beharko dugu. Eta hitz egin beharko da. Nik uste dut Euskal Herria Bildu zentzu horretan determinanteago izango dela. Nik uste dut guztiek badakite eskuinaren politikei aurre egiteko Euskal Herria Bildu beharrezkoa dela eta determinantea dela. Eta PSN-ek egiten badu aipatzen duena, hori izango zen argi eta garbi, Iruñeko kasuan adibidez, beste esporrin bat egitea. Eta guztiok ikusi ditugu ze nolako ondorioak izan zituen hori Iruñan. Ikusi ditugu azken lau urteotan ze ondorioak izan duen eskuinaren politikan Iruñan. Baina esan bezala nik uste dut bai Iruñan, bai herri askotan, bai Nafarroan, guk beti erraztu dugu, ahalbidetu dugu eskuinaren politikei kontrako edo aurre egiteko beste aukerak. Beste batzuek ezin dute hori aipatu. Ze gertatuko da Iruñan? Ikusiko dugu. Nik uste dut aukera bat daukagula. Nik uste dut erronka daukagula eta nik uste dut hoberena izango zela eta lan egiten
jarraituko dugula Euskal Herria Bildu lehenengo indar politikoa izateko Iruñan. Hori da bide bakarra ziur egoteko eskuina ez dela Iruñako udalean egongo. Eskuina aipatu eta aipatu ari gara, lehertu da Navarra Suma, eta zatiturik joanen dira haute txontzietara. Nola ikusten duzu Nafarroako eskuina une honetan? Ba, momentuz, lau zatietan joango dira parlamenturako hauteskundetan. Nik uste dut, badituztela haien artean kriston gatazkak, baina nik uste dut horrek adierazten duela Nafarroako eskuinak ez duela proiektu politikorik Nafarrorako. Beraz, alde batetik eta handik botoak galtzen badira, guretzat oso pozgarria. Beste kontu bat ere, aipatuneko genuke ekonomiarekin loturikoa, izan ere aste honetan ezagutu dugun albistea izan da, Volkswagen Nafarroako zuzendaritzak ohartarazi diela lan batzordeko kideei ekoizpena 2025ean erdira jetxiko dela, 300.000 auto inguru ekoizten dituzte urtean azken aldian batez beste, eta 150.000-ra jetxiko da, gero 2027ko berpiztea espero dute autogintzaren mundutik zatoz, ekonomiaren mundutik, nola hartu duzu, albiste hori? Alde batetik ez da harritzeko. Nik uste dut ez dela harritzeko elektrifikaziorako prozesuan, hori gerta dadila argi dagoela lantegiak behar du urte batzuk elektrifikaziorako iristeko. Bitartean, bai egongo direla arazo batzuk enplegua mantentzeko, baina nik uste dut kasu honetan lantegiak edo enpresak langileen eskutik lan egin behar duela eta aukera batzuk aurkitu behar dituztela guztion artean ea zen modu den oberena errelabo kontratuekin edo neurri batzuk hartzeko elkarrekin lan egin beharko dutela irtenbide bat aurkitzeko, baina esan bezala nik uste dut hau da behin-behineko egoera bat. Eta beste gauza bat esan nahi dut, trantsizio ekologikoa ez da 300.000 errekuntza ibilgailu 300.000 kotxe elektrikorekin ordezkatzea. Hori ez da trantsizio ekologika. Nik uste dut badatorrela aldaketa sakona mugikortasun arloan. Nik uste dut garraio kolektiboa eta beste mugikortasun aukerak aztertu behar direla, asko lan egin behar dela zentzu honetan, baina lantegiak gaindituko du epe hau. Eta ikusteko, osea ikusteke dago nola eta zein neurriekin. Minutu bat geratzen zaigu, azken aldian hainbat inkesta ezagutu ditugu, gaur beste bat plazaratuko dute, hori guztiak ikusita ze balorazio egiten duzu, EH Bilduri ematen dizkioten, edo aurreikusten dizkioten emaitza horien inguruan. Beti esaten dugu berdina, baina egia delako inkestak, inkestak dira. Nik uste dut, hemendik aurrera, ia egunero inkesta berri bat ezagutuko dugula, baina komentatu dudana, inkestariko berena, maiatzaren 28an izango dela, eta espero dut, Euskal Herria Bildu, askoz determinanteago eta indartsuago atera dadila. Laura Aznal, EH Bilduko zerrendaburua, Nafarroko Parlamenturako, mila esker Metropoli Forala saiora, Euskal Herri Irratira etortzeagatik. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria Irratian.